Alemania, Amsterdam, Alemaniera, Daniera. Klima berua eta eguzkisa noiz dut bai. Naiz eta hemen ez dan klima hori egunerokotasunekoa, baina hori nahi dut. Danimarkara egingo dugu gaurkoan Kopenhage hiriburura eta bertan dako gure zain Helene Peña Sarrasaterra. Kaixo, Helene! Kaixo! Zer moduz dana? Ba ondo, hemen gaz etxian, lasai garoztateuki klasia eta balasai hemen etxian. Hasi dia hotzak Kopenhagen edo ondiok ez? Hasi die, bada segun batzuk bero gehiago dugu eitzen dauenak, baina ja bero hori eguzkisakin eta bero kamiseta mangabotzian egotekoak ez. Eguzkisa bada, baina ja eixia eta hotza igartzen da. Eta horretarako prestatutako maletia eruen zeben? Bai, karren nauen arropa potolo danak, gisa da lehenengo gunetan, heldu nintzen lehenengo gunetan kristomeru eintzauela eta ez naukola udako arropa komodorik edo denbora horretarako beharrezko arroparik, baina, bueno, naukonak ondo konpontu nintzen. Ja, dagoeneko ja egokituta? Gutxi gora bera, esango nauke egokituta nauela errealitate honetara, baina gisa da ohitura batzuk ondikan nahiko arraruak iruditzen jatela niri eta zaietxe jatela pixkat hoietara ohitzia eta hoiekin bizitzen ikastia. Adibide, horretako adibideren bat jarteko moduan? Bazkaltzeko orduak, hemen 12etarako hasten die bazkaltzen, hortan unibertsitatean bai 12etan dauko bazkaltzeko denbora tartia, eta gero afaltzekoa bai, afaldu ez dugulako itxen unibertsitatean, eta horrek ez duzta hainbeste eragiten, baina hasten die atzaldeko lautatietan, eta xirak arte dolan, afaltzeko tartia ordu hori da pixka tuka guitzen dagoena, baina bueno. Nolatan erabaki zeben Dinamarkara joatia? Nik berez lehenengoko aukera moduan jarri nauen Polonia, baina bigarren aukera moduan jarri nauen Dinamarka, atentzioa ditzen zuztalako Kopenhage, ez dakit izenagatik edo ikusitako gauza desberdinen gatxik, eta orduan jarri nauen hori, bigarren aukera moduan, lehenengoan ez basustien hartzen, bigarren modura bizitatu ahal izateko. Asmo duzu, aukerak eta hortan? Bai, izango nauke baietz, izango nauke dala bastante hori errealitateakin txoke handixa, baina, bueno, nik uste dute poliki-poliki, lehenengo hilabetian gaz handikan, eta nik uste dute egokitzen fango zela poliki-poliki eta gauza geroz eta hobeto eramanak izango ditutela. Eta zer kemundotzu arretia, iritik edo Kopenhagetik, zerron arbenduko zeke? Kaldetik zoia zenian, dagoen isiltasuna, pertsonak deiaz bakoitzak bera irera, eta ez dakit ez da golan kriston zaratia, bai kotxiak bai, baina kotxi gaixena bai di elektrikoak ez da gaitzen zarata, eta ezako lauke hori, pertsonak doia zela bakoitza bera irera, eta ez dagoela beste herrialde batzutan moduko burrundara edo zarata hori. Jente asko ikusten da bizikletan eta olakotan, adibidez zu zeu zela mugitzen zara batetik bestera? Nik bizikleta ez dut hartu, ustot ez dutela hartuko, gainera hemen gauzen denboraldixan justo laiztara hasi bidala eguraldi txarra, uste dut ez dagoela asko merezi, segiruan hasiko dalako eurixa, hotza eta unibertsitatera eta fateko ez dalako erosuena izango. Ni fatena ze metruan eta autobusian, egisa da alde horretatik nahiko araztixa dela, baina bueno, tramite batzukin da eta informetan bazare zedan aukerarik merkiena eta hobeto irteten da, baina hori hemen esango nauke jende gehiena bizikletan mugitzen dela, bai eurixain, bai hotzain edo beroin bizikletan mugitzen da jentia,
hori bai, arropa egokisa jantzita eta, baina hori ni adibidez ez nasartu esperientzia horretan. Eta unibertsitatea beha aipatu duzu, zelakoa da unibertsitatea hor? Diferentzia handia dago? Ezagun hauke, justo gure unibertsitatea dela UESI baten antzekoa, hola oso berritzailea da oso handia, die bi eraikuntza eta 7 pisu dauki eraikuntza bakoitza. Bai dauze gauza batzuk diferentiak, baina ezagun hauke dela bastante antzerakoa UESin modelo horri erreparatzen bajako. Eta hori, ohitura aldetik bai egisa da, klase batetik bestera nahiko deskantzu itzen diela, eta hori adibidez ez dago ohitura hori, ez? 45 minuturo, 15 minutuko tarte bat guztia ikasbiei, eta orduan igual bai pixka da zailagoa erritmo horretan sartzia eta kontzentrazio horretan murgiltzia. Baina, bueno, nik uste dut hori bai dala hasi arte eta... Erasmusen zauz, ez dugu ondiok aipatu, baina Erasmusen zauz, eta oso ohiko esaten da, ezta? Erasmusen bidaiatzia, kanpora joatia, leku garrixak ezauketia, ez dakit zure kasuan behola dan? Bai, justo, bueno, ez dute asko bidaiatu, baina justo atzok nien Malmon, Suezian, eta hori pasagoa baino egun guztixan, pixkat bizitetan toki esanguratsuenak edo gehien aipatzen dienak, eta hori, momentuz bidai hori indot bakarrik, baina egisa da Kopenhagetik bai asko mugiru garela, Kopenhague azkenean oso handi zadalako eta lagun desberdinak inditzugunez, distantzia edo eurak bizirien tokietara bai joan gare, parkietara, eta alde horretatik bidai moduan kontatzen bada, bai indo, eta urrian eta zerroan bai dago planeuta Estokolmora fatia, eta bai gehien bat aurora borealak ikusi ahal izateko, edo saiatzeko behintzat ikusten, eta fiorduak bai gutako jakun ikustia. Asi que pixkat hori, horre gure planak. Helene, eta bidaiatziakin batera, pentsatzen dut harreman barrixako egingo zen itxula. Bai, bastante harreman berri inditut, bai residentzian erdeldunekin, batez be, eroso badarako unibertsitatetik kanpo erderaz hitz egitea, baina egisa da unibertsitatean eta bertako jentiak bai harreman politzak sortu ditu dela, eta horiekin planak itxea eta bai nik uste dut politxa dela bai. Izan be, zure helburutako bat bai dela ingles maila hobetzia, ezta? Eta suponetzen dut horrekin be, basabitzela helburu hori lortzen. Bai, nik esango nauke baietz, igual ez dute uste baino gehiago, pentsetan agona baino bezain beste hitz egiten inglesez, baina esango nauke askotan ez garela konstiente zenbat hitz egiten dugun, baina klasean adibidez unibertsitatean ordu guztietan inglesez entzuten eta inglesez hitz egite horrek edo behar hori eukitzean nik uste dut bai itzen dagoela maila hori hobetzia, eta nik uste dut etorkizun baten bai notoko dugutela desberdintasuna. Eta inglesa bai, baina daniera, ez dakit ze harreman dakotzun, danierakin? Apuntu nintzen kurtso baten, indala 3 aste uste dut, edo 4, eta ni faten banabil, baina egisa da Duolingokin egonazela Kopenhagera etorri baino lehenago, eta esango nauke alde horretatik Duolingoi esker hiztegiko hitz hainbat hitz ulertzeko gaina zela adibidez kalian nagoenean eta kartelen bat ikusten dutenean edo, baina hitz egiteko uste dut ez oso zaila, eta gainera irakasleak bertan esatzukun beste toki batekoa izan da, kasu honetan Espainiakoa, Euskal Herrikoa izan da, eura jartzen da bilen azento hori jartia oso zaila dela eta dela beste plus bat hizkuntza hori ikasteko zailtasun moduan, ez? Oso ondo, Helene, bukatzen goiaz ja, ez dakit aurrera begira, noiz arte geratuko zaren hor edo zeintzuk dian zeure asmoak? Momentuz, abenduak 18 arte geratuko naz, klasea bukatzen dugu abenduak 18an, eta egisa da bizitzeko oportunitate bat izango zala,
baina uste dut ez dela izango, alde batetik oso karua dalako, eta beste batetik egokitzeko igual gehiago gonbio beharko nitzakelako hemen, esateko seguro hemen gurot jarraitu. Así que momentuz, bueltako naz, bukatuko karrera, eta igual etorkizun baten ona etorriko naz berriro. Bai, bitartia metzat segi ikasten, esperientziaz disfrutatzen, eta hoxe da importantiena. Mila esker, Helene. Bai, zuei. Ondo segi. Agur! Egarte.